Hemen gaude gaur Azpeitiko festatan, zainazilotan, eta una etorri gaur, no, badalako usai gaur, hola, berexi bat hemen araki, hola. Bai, nik zaban nuke da hola, situazio guztile. Eurila edu barra-barra eta, bueno, gu guztitza etorri gaur, ez? Bai, da. Arakik herriko alkatie elkarrizketako. Hortxe dago, bere Marianito aheratzen, ea ematen digun elkarrizketa bat. Guazen, bagoaz, iskutuan. Bilbotara diskursue. Oso bilbotara, bai, gure ustez, gure uste apaline bai. Baina gure galderi izan, ea zene preparaun, ik obateate preparaun. Diskursue? Neuk, neuk, neuk prepaet. Beha preparauta duzat. Dudak? Bai. Hasiera batean dudaz hau behar, baina ja duda argituta eraitu. Azpeiti arantijuek! Ai, alde gindu. Ei! Zer dekadean adene Azpeiti ara iretzat? Zia, pa. Azpeititik ez ertetzie. Eta Azpeititik ez ertetzie. Aki, proga ingo dem! Hemen dakeu froga. Ba, alda Azpeiti arra. Eta erantzuna da! Baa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 
Altza Kupauri! Altza Kupauri! Ondo ibili! Sexista laurka! Eskularru gorrike, beti, beti! Ikuste! Espero gero un año, jende, ya apuntau da. Eta goitik itazun impresillo egizkin, kera harrik ezen da. Bai, bai, tope animau da, gukin ditan ensaiotako oso ondo, junda. Eta bai, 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 bueno, hartu. Naiz da esan digun inok ez dula ekixi gero hemen demostrau da dara tope inebela. Bueno, ba, guk ikuste zuen bezala gure herriko erronkie gure era, baino kumpliu deu. Eta bueno, oin urrengo herrientzako erronkie. Lortu berdezuena da, giza piramide batein berdezue eta gero gogoien da honak Mare Arroxan abestien estribilu kanta berdu. Aber gaizeaten. Bueno, eta gaurko zemen agurtzega Azpeitiko festakin, baina, bueno, zoritxarrez notizitxar bat jaso deu, ba, herriko tabernan epaien inguruen, eta, bueno, han epizketa zalduko egu, ba, Mare Arroxatik enitean irakurketien inguruko hausnarketie. Mare Arroxatik esan, auzi honekin bat ez te deula egiten, babes oso adierazte jaula epaitutako danai, eta babes guztile eta bereziki orkatzi gure herriko taberniei. Eta, bueno, honekin argi geratzez egu, festak bai, borroka ere bai.